Urretzindorran, Bilbo Berriaren ikastolan, bihotzez sinisten dugu ume bakoitza hazi eder bat dela. Aukeraz eta etorkizunez betea dagoen hazia, eta euskaratik euskarara bizi nahi duena. Hazi horri lurregokia, konfiantza, beharrezkoa duen ura, eguzkiaren beroa eta argia hurbiltasuna emanez gero, hobeto hasteko ongarriarekin batera, maitasuna lotan duen lorea ernalduko zaio. Guztion artean, familian, elkarlanean, bere bizibidean lagunduko diogu pertsona izaten. Umea da bere heziketa prozesuaren protagonista, eta berez daki txikitatik esperimentazio eta jolasaren bidez hobeto egokitzen zaion bidea topatzen. Gure egin beharra, ume horren bidelagun eta babesleku izatea da, baina sekulako trabarik egin gabe. Umeak behar duen ziurtasun fisiko-emozionala emanez, berezkoa duen sormena islatzeko gai izango da. Mundu mailako hainbat pedagogia aurrerakoi eta berritzailea aztertu ondoren, gure garaira eta Bilboko errealitatera hobeto egokitzen den eredu propioa sortu dugu, errotik. Metodologia irekia eta integratzailea, elkarbizitzan eta aniztasunean oinarritua. Bizitzaren erronka zein arazoei aurre egiten lagunduko diona. Bizitzarako prest egongo diren pertsonak. Umearen erritmoa errespetatzen duen pedagogia da gurea. Haurraren ongizatea erdigunean jartzen duena. Urretzindorran, profesional eta hezitzaileek elkarlanean, pedagogia honi espreski egokitzen zaion eraikin berri bat egin dugu. Bat eta bi urtekoentzako espazio zabal eta gozoak sortu ditugu. Haurrek beharrezkoa duten mugimendu askea asetuko dituzten egurrezko estrukturekin. Esploraziorako espazio zabal eta gozoak. Gelen arteko espazioak zabalik utziz, zirkulazio librea bermatzen dugu. Haurren arteko interkomunikazioa errealitatea bihurtuz. Bakoitzak behar duena eta behar duenean eskura izateko. Talde egonkorra da gurea. Umeek lehen 6 urtetan hezitzaile erreferentzial 2 izango dituzte. Lehenengoa 1 eta 2 urterekin eta bigarrena 3tik 6ra. Esku artean dugun ume horren hazkuntza geure esku dago. Komunitatearen esku dago. Hazi txiki horri lurroparoa eskaini, bilakatuko den landare ederrari gure atea zabaltzea.